Ezagutzen ez zaituzten gazte hoiei, esango diegu, Asier Olaizola lehena, pilotaria handia izan da, 17-18 urte, profesionaletan, frontoiak faltan botatzen dituzu? Ez. Profesional maila bukatu nunen, egon du nintzen 4 urte oso, pilotan sehitu nun, nire lankide izan dutako batzuk eta udan herritan partidu jokatzen. Profesional maila ez nun faltan botatzen, ez? Egon du nintzen oso deskonektatuta. Oaindik anaia jokatzen du, eta anaiari beti sehitu izan du diot. Batez be, nire seme alabak pilotan ibiltzen die, eta nire sementzako bere osaba da, hori ez, idolo bada, eta semengatik hasi nintzen berriz frontoietara eta joten anaien partidutara, eta ikustea, eta berriz gozatzen. Oan nola hasi dien seme alabak pilotan, beste, ni beti esan duena, pilota mundu ez da profesionala, pilota mundu horren parte txiki bat, ez? Beste mundu zioa dago, eta oain semengatikan eta pilota eskolan, eta zinez, lehen pilota mundua guretzat zena, berriz, ezagutzen berriz. Dira, Asierrek bere anaia aipatu du, Aimar Olaizola, eta gero hitz egingo dugu, ea nola ikusten duzun aurtengo txapelketan eta horrelako kontuak, baina zu etxean zaudenean orain pilota partide bat ikusten, anaiarena demagun, edo edozeinena, zer zara, gantxoak eta ateratzen zaizkiona? Hola, gestuak eta egiten dituena? Ez. Ez? Nahiko kritikatzen duena. Bai, Hori bai, seme gala esaten dibintzat. Ez, minuen sekula izan du, hori, bizitzen dut anaian partidua ikusten duanen, minuen sekule izan du, adibidez, lehenkoa zeurun nire herri neon ginen seme partidu zakalako, eta fijatzen naiz, guraso batzuk esan dezuna konturatu, ematen du, berak. Golpea. Bultza. Momentuz bintzat ez dut ditzen, anaiakin ez dut sekulegin uste, eta seme egintea ez dut uste. Zuk bestenak ikusten dituzu. Nire ez dakit, momentuz ez dut ditzen. Denbokin semena ingo duk. Ikusi, bai, semea diferente duk. Señale hona izango da, aidela jokatzen. Hori bai, mioinen duk, seguro baietz. Aipatu duzu, semearen partidua ikustera joan zinela, ezta? Eta, berari aholkuak zer ematen dizkizu, gero etxean, errepasoa etxean egiten diozu. Nik aurrela ingo nuke, hori ingo nuke, nola kudeatzen da hori? Gogorra izango da, nire kasu momentuz bintzat errez, ez? Lehen goizutan nire herrin, eta herriko batzuk komentatzen ziaten, harrituta gelditu zela, partidu zinean du nitzela isilik. Eta, nik azkenen, lehen bizi aurre izan du naiz, pilotaria, lehen beste eskola bat zan, oaingokin konparatuta, eta nik sekula ez diot partidu baten nire semeri esan, hau imartzu edo hori martzu, edo guain dela gutxi hasi da jokatzen, ez? Itxeen aholku, entrenatzeko. Aholku ikan importantena, ongi pasatzeko. Gero, berak disfrutatzen baldin badu, nik uste importantena dela berak sehitzera, ez, pilotan. Zan duzu asko aldatu dela lehendikona. Zertan ikusten duzu aldaketa hori? Gauza askotan, ez? Eta gauza askotan niretzako okerrera. Azkenen lehen... Okerrera, Bai. Azkenen lehen pilota, pilota adibidez niretzako izan du da, betitik euki duen edo itxen inkulkatu duten afizio bat, Euskaldunon tradizion izan duen niretzako kilolik importantena, oan dela urte asko, eta gu lehen motikozkorra ginenen ez ginun sekula gure arten sekula inorreri entzunik ez, profesionaletara aietzen gan. Gu ibiltzen ginean pilotan, guri gustatzen ziulakoz, eta nahi gunulako jokatu, Zumarrako txapelketa, Elgetako txapelketa, eta gero, suertez, habilidad zutelako, gutxi batzu debutatzen zuten. Oain indat dena aldatu da, ez? Oain, lehen igual, 18 urtetan jokatzen zenun, 35 urteko afizionatu baten kontra, kriston maila zakala, eta oain berri txapelketak antolatzea dituzte afizionatun mailan, gaurko izarrak, ez dakit. Dena, ematen du daola, dena lotuta, futbolen bezala, indela dena lotu azkeneko urte, dena profesional mailari. Eta nik ikuste ditut gurasok, aurran gurasok, 10 urteko, 12 urteko, haitu izan ditut, igual, semek partidu txar bat jokatu, eta behin harrituta gelditu nintzen, nola ama batek, bere seme izaten zion, 10-11 urte izango zituen, erderaz esan zion, ez? Hola jokatu ez gaitu sekula profesionaletara jetu. Gelditu, eta ematen du kasu aislatu izango dela, ez tal. Hori gertatuko da. Ez que futbolen gauza bera da. Nire seme futbolen jokatu dut aukerrenak gurasoga.
Egia da, ni ez nahi soloka, baina ukerranak gurasoka dudik gabe. Baina zu etzera horrelakoa, Ez, egia da, ni ez nahi horrelakoa, baina asko dia, ondo ondianak. Azkenen normala da, aurrantzako ispilu bezala guain, azten 300etan, 400etan, telebistan ikusten da. Ikusten da, eta ispilua da, aurrentza lehen hori etzen guretzako ispilu bezala, ez? Eta guan burundakate hori bakarra. Eta aurra askok eta guraso askok. Eta ikusi behar dena hori gauz bat oso zaila dela eta pilotan ibili behar dutela gustatzen zidelako. Kontua da Asier zu gustatzen zitzaizulako hasi zinela eta bi txapel irabazi zenituela binaka. Elkororekin bat eta Goñi hirugarrenarekin bigarrena. Zeinekin duzu oroitzapen honena edo zeini diozu kariño berezia? Bueno, azkenen bi diferentek, ez? Lehenbizikoa Aitor Elkorokin irabazi nuna berezia izan duzen, lehenbiziko txapela zelako, ez? Logroñon jokatu nun, herriko jende pila bat. 89 zen hori, ez da? Ja ez dakit, ja ze urtetan zen, baina... Ez duzu gogoratzen? Urtea ez. Ikusiko ditugu irudiak, irudiak ikusita gogoratzen zaren ze urte zen. Igual, como ellos, sigue Risato pinta. Hori hostia, que ematen zinena. Berezi adibidez, inorrek etzin favorito bezala ematen, favorito garbi beste, eta alde hortik oso berezi izan duzen eta Fernando Goñi oso launa dualako, ez? Aitorrena hori lehenbiziko finala izan duzelako niretzako jokatzeko, eta alde hortik nahi. Lehenbizikoa 24 urterekin, eta bigarrena 26rekin. Gazte ikusi zaitugu. Asier, jarraitzen duzu pilota, gaur egun pilota, txapelketa, atzo partidua ikusi zenuen adibidez, atzokoa sekulakoa izan zen, ez? Bai, hombre, libre nintzanen beti ikusten dut hori, saiatzen naiz ikusten. Baina lehen esan duan bezala, pasatzen bazait ondo neukitzen dut semea hori, berdin da osaban partidua edo beste bat ikusteko, ez? Gehien bat, profesional mailan abino, guain hasi nez pixko, nire semekin talabakin, eta lehitzan bizi naiz, eta hango pilota eskolak hori tarteka launtzen. Eta, egia esan, asko gustatzen zit, ez? Batez umekin eta pilotan ibiltzen. Zu lehitzako pilota eskolara agertzen zarenean denak horrela begiratuko dizute, ez da? Ez, urte asko ditu ja bizitzen, eta, egia da, hasieran behintzat behitzen dizutela, ez dakit, errespeto batekin bezala, edo kontrikan behintzat ez du egiten, momentuz. Asier, begira, mezu bat jaso dugu eta mezuak dio, ea Aimarrek txapel batekin bukatzea daukan bere ibilbideak, galdetu Asierri, ea uste duen aurten rezustarekin irabaziko duen, edo ez, haizu, Aimar aurkari gogorrak ditu, esan beharra dago, gazteak ere bai, eta bera hor dago 51 urterekin, lehian, zer erantzungo diozu gure ikusle honi? Ez dakit, hori jakengo banuke, ze izango zen, ez? Nik uste hasieran favorito bezala jarri zituzten, parejak aurkeztu zituztenen. Beti esan duan bezala, binakako txapelketa baten, kasu honetan gaur egun iten den txapelketa oso luze die, eta jokatu, biek egon barra du oso forman, ez? Eta hasiera, dabiltza nik uste partidu batzutan oso ongi, bestetan erdipurdi, eta momentu sartuta daude ligian, irabaztea zaila, garbi dago zaila dela. Nik ustean nahi demostratzen nahi dela 51 urteekin, beste 2 aurrelarik genduta, 3 aurrelaritan, hobenatan daula, ez? Nik uste bainat pixkanaka forma hartzen nahi dela, eta nahi azkeneko partidutan ongi ikusi dut, eta bainate forma hartzen baldin badu, kontutan hartzeko bikote izango da, ez? Eta, elkarrezketan zeharra ipatu dituzu, ez? Seme-alabak eta gaztetxoak, eta olaizolatarrak beraz, ari dira pilotan, ez da ondorengoak ari dira pilotan jokatzen? Ba, ibiltzen die pilotan, ez, alabari asko gustatzen zaio, semerire bai, Aimarren ioarire bai, eta, gustatzen zaie, ez, gustatzen ziten bitarte, gu launtzeko hortxiongo, ez, azkenen berari gustatu hartzien gauza da, nik sekula ez ditut eskutikan hartuta frontoire eraman, beti berak eramaten diaten iri, nik uste importantena aur baten hori dela, ez obligatzera, eta, berak gustoko duten bitarte gu launduko dio, ez.
Eta orain ingo izugu gehien gustatuko zaizun galdera. Egongo da Olaizola 3. Ez dakit. Esazak baietz, bai motel. Esan ez dit prekupatzen asko, ez? Ba, bueno, gaur egun pilotarik Olaizola izango die. Galdera baldin bada, niri egia esango izut, guraso askok galdetzen diatena, ez? Igual beran semen partidua ikusten, eta, bueno, askok edo bat baino gehiago, ez? Eta, igual 14 urteko mutiko bat, eta bere atxako da, hemen baldao pilotari, eta nire kontestazioa pilotaria da. Claro. Zer nahi diozu esan, profesionala izango da? Ongi esana. Ondo. Ez que niri galdera, hori guraso batek galdetzen dianen, beste gauz bat kontestatzeko gogoa ematen dut. Pilotaria bada, oain gaur egun ematen du pilotaria deitzen zaiola profesionalari. Eta gero beste kontu bada gaur egun Olaizola 3. balego neska bat ere izan daitekeela. Ba, nahi nuke, ez? Nere alaba ongi biltzen da, gaur egun neska asko ikusten di hori, pilotan, eta poza ematen du gainera. Eta nere alabari momentuz asko gustatzen zaio, ongi biltzen da, txapelketako partidu eta oain digan ez ditu jokatu nahi, 18 urte bakarra ditu. Baina, bueno, bera nahi baldin mogu txapelketatan hasi eta partidu jokatzen, ba, hobe. Asier, hemen daukagu pilota bat, infantil goxua jartzen duena. Ari gara aurretaz, umeetaz, pilota eskoletaz. Egokia litzateke pilota hau, pilotan hasteko, zuk zer aholku emango zenuke? Bai, nik uste gaur egun, bueno, lehen txikitan beti pilota horrokin ibiltzen ginen, baina gaur egun txapelketatan, entrenamentutan eta pilota goxoakin hasten die, 6, 7, 8 urtekin, eta nik uste hasteko ona dela. Eta importantena, pilota goxoakin hastea bezein importantea dena da, egunero pilotan ibiltzera. Eta egunero, jolasean eta ongi pasaz. Hori. Pilota beti patrikan. Gainera, erraza da. Okadioa esku baten da beste. Ez du batere lekurik betetzen. Motxilan, patrikan. Gaur egun dago pilota pixkotzetuta, hasten iten dien 2 entrenamentutara. Eta hortik aparte, egia da, 1000 gauza justela aurrak, ez? Futbola, baloncesto. Baina, bueno, pilotan jokatu nahi dunak, azkenen imartu ordu sartu. Asier, joango gara sagardotegira, esan dugu, eta lauentzat hartu, ea zer moduzko sukaldaria zaren probatzera. Baina, bakailo hori nola dagoen, eskerrik asko. Lekurik badago orain, lekurik badukazio orain, libre, bai. Bai, momentuz bai. Momentuz bai. Ze, aste burutan deitezu eta denak beteta daude. Ez oain gaur egun kopuru txikikin beteta daude. Beraz, larun batean lekurik ez, edo bai. Larun batek egienetan, beti tarten bat egoten da, baina... Guretzako inen da toki txiki bat. Zue beti eukiko zuetok. Ongi sana, eutxo horreri. Asier Olaizola eskerrik asko, orain bai, eta esan dugu bezala ikusiko dugu elkar sagardotegian. Mila esker.